ez da erresa. Guk amezketan egin deunare, azkenen, kaldetegi desberdinek, India herri mailan, eta zaile da. Azkenen, ez dezu, iaia 1000 biztanle dauzken herri baten, igual erantzunek, badaude, ondie erantzunek zen, batzuk aportazio desente induenak baita ere, baina ez dezu, hainbesteko populazio euki eta, igual 100 edo 100 piko erantzun jaso baldin baditeu, ostras, tartene bai, ez da, gelitu zaigu zerbait, orduan nola iritsi gero hien gana, eta horra azkenen lanketa potolo bada ozan, amezketan. Tolosaldea ia zabaltze baldin magea, ostras, ez da, galdera da nola iritsi jende horren gana, zatik, Tolosaldean badao, jendea topatzen dezu, pentsakera hori daukena, kontsumitzeko era hori daukena, ekoizle desente, Tolosaldean adibidez, badago bertatik, bere ogia irabazten duen ekoizle desente, baino, gero azkenen, merkatu global hortatik nola bueltatu kontsumo eredu jasangarri eta gertuko horta, hoi da nik uste pixkat lanketa zailena. Oso globalea jungea, oso galdu da, ez da, hemengo esentzia horren zai, eta nik uste lanketa zailena hoi dala. Gero, nola egin Tolosaldean hoi? Izan leike Tolomendi, zerbait bultzatzen hasi leiken zerbait, baina nik uste azkenen herri txikitan bertan ebai mugimendu desberdinek sortu behar duela herriok bizirik mantendu ahal izateko. Azkenen naiz da, ez igual euki herri hortan produktorei, izan leike inguruko herritan eotea, eta guk adibidez kasu hortan, aipatu izan dugu, amezketan badauzkegu produktu batzuk, baina igual, ez bel daukegu esneki produktue amezketan bertan, nun daukegu gertuen. Orduan, igual, horren daina jumar deu, edo ez diekin, edo, alik eta gertukona, behaiekin harremanetan jarri, eta, talde hori osatzen jun, eta horrek beak sortzen du azkenen dinamika bat. Eta gero, dinamika txikioitatiken, zerbitzue, igual, amezketan lortze baldin badeu, ez da, aurre eramatea, zabaldu leike inguruko herri txikitare bai zerbitzuoi. Eta, horrek pixkanaka, zurrunbiloi, ez da, amezketan sortuen zurrunbiloi bea, beste herritan zatu, eta nik uste pixkanaka modu hortan junbarko genukela zabaltzen, eski gainentzen iruditzen zaitu oso zaila dela, herri bakoitzen hausnarketa batin eta proiektu bat ateratzea. Orduan, igual inbar da aldrebes, proiektu batetik, igual zabaltzen jun, eta beste herri batzutan ebai, igual amezketako ingurun, beste bat izan leike, beste, sortzen baldin bada beste herri baten, beste proiektu bat, inguru hortan, azkenen igual ez da beharrezkoa herri bako